Ametsen bidez ez da hain zaila espetxetik ihestea, nahikoa baita irudimena erabiltzen ikastea. Herriko postal bati begira atsegin dut nik hastea, edertasuna nigan atxiki eta begiak istea. Horrela zinez erraza baitzat zorionera iristea, penak albora ustea, esperantzari eustea. Euskal Herrian laster batean geure burua ikustea, denon artean lortu ondoren dispersioa haustea. Preso guztiok ikasten dugu iesaldiak eratzen, nire kasuan irudietan ederrenak aukeratzen. Bertan desio sentituenak behar bezala landatzen, denen erdian goxotasunez ama euskara paratzen. Egunez egun kasu eginez joan daitezen loratzen, ez gara gaizki moldatzen, eskapadak antolatzen. Aski trebeak baikara denak ametsen bidez gozatzen, ta geure amets zoragarriak borroka bidez gauzatzen. Pairatzen dugun dispersioa joan ez dadin luzatzen, preso guztiok saiatzen gara irudimena usatzen. Gero borroka tinko eginez geure ametsak gauzatzen, egoki goaz bide zuzena jakin baitugu hautatzen. Dudarik gabe lortuko dugu zinez bagara ausartzen, geure jarrera indartzen, tinkotasunez oldartzen. Etsaiei argi erakutsiaz ez garela inoiz koldartzen, behin betirako bultza ditzagun arrazoi bidean sartzen. Ametsen bidez ez da hain zaila espetxetik ihestea, nahikoa baita irudimena erabiltzen ikastea. Zure argazki bati begira atsegin dut nik hastea, edertasuna nigan atxiki eta begiak istea. Horrela zinez erraza baitzat zorionera iristea, penak albora ustea, esperantzari eustea. Plazer handia baita niretzat ametsekin jolastea, inspirazio iturri izanik maite dutan emaztea. Plazer handia baita niretzat ametsekin jolastea, inspirazio iturri izanik maite dutan emaztea.